Bueno, ba, kuadriako lagun baten etxean egin ginen afaltzen, ez? Kuadria guztia bildu ginen ba, ikasketak amaitu eta udara, hauetako udara batean. Eta nire lagun bat oso musikari ona da, ez? Urte asko darama musikaren munduan gauza ezberdinak egiten. Eta gertzen naiz bera gitarra jotzen naizala, eta ni ari nintzen abesten pixkat gainetik. Ni orduan, bueno, ordurako enekania ez ere eginda, eta inorketzekinik abestu nezakenik ianik ere ez. Eta goratzen naiz, estrofa baten abesti ezan Rusian Reden kantu bat, ja, bueno, bai, asko gustatzen zitzaidala lehenago. Eta goratzen naiz hor, era improvisatu batean, eskat bat sartu nuela, hola, eta gatu zan perfecto, eta enkajatu zun perfecto, ez da, nire lagun honek biratu zian, como diciendo, eta, ez dakit, bera, o sea, oso momentu berezia izan zan hori, ez, oso polita, bere harridura aurpegia ikustea. Thank you.
Azin dut zutani Riru diman arakin Morak ez dit Itzik utzi